Amairu urterekin eta ondorengo urteetan zui tokatzen zaizu puzlearen pieza asko kokatzea, ez? Jon nerabeak nola reakzionatzen du guzti horren aurrean? Nik ez nuen ulertzen, bueno, ez nuen ulertzen eta inoiz ez dut ulertuko, nolatan hil dezakete nire aita, bueno, ez nire aita, ez inor, baina nire aita, aberri baten izenean nire aita abertzela izan da. Sentsazioa izan duzu, gure gizartearen sektore batek bizkarra eman dizuela? Familia bezala guk ez dugu somatu, ez dugu nabaritu bizkarra eman dugutenik. Igual behar bada sozialki badaudela mundu batzuk beste alde bat hurbilago daudenak, ez? Ongi etorritan ikusten dira bertsoak, eta bueno, bertso horiek ez dira ikusten, o ez dira hainbeste ikusten biktime munduan, ez? Etak eragindako biktima zuzen batek esaten badit, ze biktimak asko daude herri honetan. Deitu nintza eske, zintzotasun osoz, nik sentitzen dut bertsolariok ez zaretela gure ondoan egon, nik ez diot eztabaidatuko, ez rebatituko, eta onartuko diot, eta ulertzen dut bere mina. Eta gainera sinisten diot, berak ez gaituela hurbil sentitu. Gure publikoan egon diren, biktimak esango dugu gehienak, izan dira, ez etak eragindakoak. Izan dira, estatuak edo estatu indarrek eragindako biktimak. Egia da, eta hau esan da, agian oso hotz gelditzen da, edo baina ez dakit beste modu batera nola esplikatu dezakedan, eta benetan ez dio dala inori minik egin nahi. Egia da, etak bere estrategian pausuak eman ala, adibidez etak erabaki zuenean, zinegotziak edo politikariak ere bere jomugan egongo zirela, egia da hor gure publikoan ere aldaketa bat dagoela. Biktima batzuk, gurekin izin dira, euskaldunak dira, gure bertu zaidetara datuz, ez? Eta batzutan egia da horiek direla esaten dutenak, ez? Guk sentitu dugu bertzolaritza gugandik oso urrun egon dela, ez? Gu joan gara bertu zaidetara eta kantatu duzue, dispertsioa kantatu duzue, ez dakitze zer, tortura bestea, ez dakitzer eta gu ez gara agertzen, ez? Eta hori egia da, publikoan aldaketa hori egon da, ez? Eta guk jarraitu dugu gure horretan eta gure, bueno, gure bidean. Baina aldi berean ere badakit, izan naizela inun agertu ez diren beste biktima batzuen mozgorailu berean. Barneratuta daukat, beti denik bertso mundua presoen mundura hurbildu dela, ez? Baina hori ez du esan nahi bertso mundu oso gora, hor dagoenik, ez? Nik bertso oso polita dakat etxean, eta oso arro nago baina. Gaur egun, 2021 bateko urrian ari gara hizketan, eta zintzoa izan da, onintza bertzolariak eluke bere kabuz etak aita hil dion paperik hartuko. Gaia jarriko balioten noski, helduko luke, eta ez lioke gaiari ies egingo, ez? Kantatuko nuke, ez dagoela politikoki zurik kendu dizutena esplikatzerik, ez? Hori kantatuko nuke minetik. Eta gero babetikoa ja dakigunetik eta ikasi dugunetik ez duzula nahi beste inoiz, beste inori hori gertatzerik, ez?